Itxuria bai eta kemenik ez, horreik Ameriketan izandakook osasuna galduta etortzen dira. Zuldarrez beteta ideuka gorputz guztia, eta gainera gibeleko gatza eta kintzurrenetakoa be bai deuzkaz. Ez da Bilba beti Zestuako eta Zaldibarko urak edaten? Bai, eta horregaitik itxie ben Azer Itxuneko Petrak eta Birigarroneko Mikaiak ez dirurik ez nahi ezeberlako. Ezkontzeko gogoaren bizarra dauka agureak, eta lausotasuna handia ari alabea emon gura dutxienak. Aingerua lando neskatila judioak baino okerragoko gizonari. Hori da bildotza otsoaren lauan ipintea beste. Iso, iso, ez dakigu gauza izurrik eta. Baina etxirean nixildu, baizera, ezin eben. Hain zan albiste hori jakingurearen esangarria eze. Entzune benetik eta bigiria amaitu arteraino, bera izan zan gau hartako jardungi bakarra. Erruki barik astindu zituan indianoa eta mainari zen gurasoak. Ezin gehiagoren mutildu bilustu eta barregarritu zituan hirurak. Ikustekoa egongo da, zirautzen. Txanogorri belaunetarainoko lebiteagaz. Da emaztea sendazko parpailadun soineko luze-luzea jantzirik, tramainak jasoko eutzen atzetik. Kaleko hautsetan loitu etxakion. Jajai, amona-amona sekera. Indianoa barriz itxain ibili ezean Ameriketan, eta handik etorriz eskero be, salduntz jantzia eukiarren itxaina baizen besterik etxan, baina arroa handia bizturiko zorri guztien zenera.